Usurbil, Hernani, Andoain, Astigarraga, Donostia eta Lasarteko alkate zein ordezkariek agerraldia egin dute. Herritarrak zoriondu dituzte haien konpromisoari esker gelditu baita bertan bera erraustegia. Urte luzez, sufrituak behar izan dugu horrelako planta toxiko baten mehatxua. Baina dagoeneko, esan dezakegu mehatxu hori iragana dela. Azaldu dutenez, erraustegiaren ondorioak pairatzen dituzten herrietan 9% handiagoa izaten da minbizia tasa. Horrenbestez, proiektua bertan behera gelditzeak osasunean ekarriko du onura. Gainera, krisi ekonomikoan ere halako tamainako azpiegitura egiteak zentzurik ez duela gogoratu dute. Baita Europak 2008tik aurrera birzikla daitekena erretzea debekatu egingo duela. Eta honez guztiaz gain, beharrezkoa ez dela esan dute. Gipuzkoan dagoeneko ez delako sortzen horrelako azpiegitura erraldoi batek behar izaten duen hondakin kopurua. Eta hondakinak inportatu beharko lirateke bideragarria izateko. Egoera honela, herritarrei birziklatzen jarrai dezatela eskatu diete, eta udalek ere bakoitzak bere eran zero zabor bidetik jarraituko dutela iragarri dute.